edertasuna. Mantendu balimoiak frigorifikoan, ez? Eta nik bitartean beste zer aldo dala egin gaurtik zain bizi baino. Quiero besaros las almas en los teatros. Izaro Andres, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izaro, zuk ez dakizu ze ondo, berben lapiko bat euki, eta Izaro etorri gonbidatu. Jo, ze ondo ni, zelako ilusioa. Bardin, eta gainera zema gauza, dituzun kontatzeko azken aldizen. Bai, zema gauza kontatzeko eta zema gauza pentsatzeko. Pentsatu dugu, danok. Bai, pila bat. Bazara pentsatzeko, Berez, be, bai. Berez. Bai. Bai, egiz izan gauza asko kontatzeko eta nondik hasi bez, ezta? Baina. Bueno, hor dator, konfinamendu bat, itxialdi bat, etxeratze bat, disko barri bategaz harrapatzen zaitzune, batez be oso kontzertu garrantzitsuekaz harrapatzen zaitzune, bezperatan, kanpuen egon eta gero, bai. Euskal Herrian diskoa aurkezteko aukera hori, eta momentu baten, bueno, esango dugu, zorioneko azu atzeratu egin direla, eta ez direla bertan bera geratu, kontzertu horiek. Ba, bai, gainera izan zen guretzako hori Mexikon egon, Ikerta biso jun ginen, da nire aiztie iruro jun ginen, eta, klaro, bertan egon, daia entzuten hasi ginen, ezta, notizixak, eta pixkat, bueno, gutxinaka ez dakizen bat infektatu, eta ez dakizen ritxiko da biela, eta hau, eta beste, eta goiak eskatzen, ia ezin garen bueltau, Mexikotik. Baina, egiz ezan, han gozatu gendun pila bat, lehenengo aldiz bertako musikariekin jo gendun baita ere, orduan, izan zen esperientzia bat oso ja ezberdine, eta izan zen bueltau, etxera sartu, maleta desegin, eta listo. Eta jetlaga orain pasatzen, ez? Eta jo, komplikatu egiz ezan, astebeteko epera, ez? Kursalak eta dana, eta bapatien etxera. Ez dela bardine, atzeratzie, esaten duguna, motivazioa, jendasko zabiltzi esaten, gauzasko egiten ari zaretenak. Motivazio bat eta data batzu dituzu, eta lanien zauz data horietara iristeko geratze eratzen da, eta ez da bardine inoiz. Ez, eta gainera hori pentsatzen abenik, ez? Zentzu edeko, zenbaten ainoko atzeratu alda bizitza, ez? Ze pausan jartzen da, eta atzeratzen da lehengo maiatzera, maiatzan bez, gero urrira, eta ni pentsatzen neban, urrixen nik bardin einaldot martxoan ni nintzen hori, pandemia mundial bat eta gero, ez? Berdin irurtengo nazni estenatokire, berdin egongo da publikue, berdin einaldugu aplazatuta, bizitza aplazatu alda, eta nik ez dut uste, eta pixkat horrekin ibili nintzen bebai frustratute, ez? Zenbatearenoko zentzuedeko gauzak atzeratzea, denbora pasatuko balitz moduen alperrik, ez? Eta zure kasuen gainera, eta gainera orain? Zema lan egin duzun, 3. diskorako? Jo. Zema lan inzun, zelako bideoklipek kaleratuta, jendeak ze ikusmin, zer lortzen ari zaran, zer derra da nahu esati zuri, hasieratik gauzena, bidien hasieratik gabiltzena berbetan honi buruz, eta gainera ikusten da, azkanien zeuk sortutako eta zeure ibilbide zeuk egiten duzu, ez da baina zeuk sortutako kantuak, zeuk nahi duzun bidea egiten ari zara, hain gazte izan da, ze ahots hartu duzun, Izaro bai, bat, zeure burue, zeuk nahizun lekuen kokatzeko. Kagarria dori bai, Bai, eta egize da, oin ja esan aldo dala, ez dakit, edo profesionaltasun horren ja erdian nahuela geldi, ez da, lehen sentitzen eban pixkat holan bueltaka esan moduen. Pixkat hau, zutani, gara terapia puntu batzuk, ez, puntu jakin batzutan, eta nire terapia musikala, hause, ez? Eta egize da, ahotza asko landu hotela, eta ja kantora joeten azela ja denbora asko, eta beste gauzatzuk ikasten, eta egize esan, entrenatzen, sentzazen hori, atleta sentzazen hori, ez, kantatzeko. Eta egizezan gozatzen, horretaz. Lehenengo disko hori, interneten arrakasta izan da, eta ia segertatuko dan diskoarekin sekuloko harrera daukana diskoak, eta lehenengo diskotik ja, zure izena apurtxu bete ezagun egiten da, bigarren diskoa komentatzen genuen bebai, entrenatu behar, rabotxarekin izan dako arazoiek, eta ia kantatzen ikasi behar, gauze bat alako kantatu, eta beste bat aia, publiko aurrien, eta era profesional baten, eta hirugarrenien esan dakue, emoten du, ja, dana gainditu edo behintzet entrenamientu egia fruitu emoten, eta gozatzeko momentuen. Bai, eta hirugarrena gozatuta. Nik pixka badekot baita ere hori, eta landu dugulako dana ja beste modu batera. Karo, kontu bai, niretzako izan zen pixkat konfinamenduaren golpe hori,
2 urtez egon garelako dirua inbertitzen honetan, disko hontan, ez? Eta kursalak eta jira hau zan pixka horren buelta ikusiko genuen momentu. Eta heltzen da bapatien esaten dutzuela, ez, jazta, oin etxera sartu, armarioa begiratu eta armarizuen erropak, danako lanezkegite kontzertuetakuek, diseinatu dugu zela, hori, Raúl Madrid Mansokin, dela Madrilgo diseinatzaile bat, da berak egiten doztez erropak, jirarako berak egin doztez. Eta, klaro, fokoen argien araberako erropak, koloreak, tabar. Zerra, esan zen idan, zita bat daukan nik ikuslearekin, kontzertu bat ateratzen izan bakotxien, zelan ez dut neure burua pain jarriko, hau astezineko zita bata, zesan duen, guau, egiz, zita bat izan dezakegu gaupe bai, orain, telebistaren bestaldien dagoena, eurentzat berba, ez da, zederra dan, besti kontuan izatie, ez zeure buru bakarrik. Zaintzen zu hori, esango dizut gainera gustatzen zaidala. Estilo hori, segurazki zeuk zeure buruarentzat aukeratzen zune, eta ez beste non hori gustatzeko. Bai, eta nik uste badala estetika modu bat komunikatzeko, igual kaso gehiagirik izotzeguna egin hemen, ez? Eta nik uste egin badabilela ja estetika beste modu bat hartzen, norbere buruarekin komunikatzeko badana. Ez dala kanporako, ez? Zenbat jendekoen konfinamenduan margotuko zebazan espanak, egoteko etxien. Eta hor pixka konturatzen zara norberakin egoteko behapaintzen garela, ez? Moduren batera edo bestera. Eta hori ederra da, ez? Norberarentzako, ligote bat norberarekin, inbar dela batzutan baita ere. Bortxe, danak eskaigita, zain? Danak zain. Ke horror. Bai, ez, baina egixe esan, eta pixka txarto sentitzen azau esatearren, baina oroar balantza egin beharko banu, konfinamenduak honein dozte. Nik uste dut... Txarto hasi zan. Bai, baina lehengo sustorita gero, derrepente izan zen frenatzea, eta konturatu nintzen, za frenetikoa, zebilen izeten. Danon bizitza oroar nik uste, baina nirea nik hori dakidalako, ez? Eta konturatu nintzen, bizi nintzela, eta bizi garela, deko guz gauzak egiteko, eta egunen bile. Eta bapatien pasatzen di urtiek. Eta konfinamenduan, topaunaz, egunak auki ditutela, eta egiteko gauza bile. Eta bapatien hartu dau denborak erritmo natural bat, osea, egune luzi ezan, baina ez astune. Luzie existitzearen, segundu oro existitzen alako, eta astutenekon benetan bizitze hori... Egunaren bali hori, denporaren bali hori, baina kasunetan eta esaten gabiltzena, asko galtzeko bai pertsonalki, nahi dut esan. Gitxi hau lortuta, gitxi hau galtzeko bai. Momentu baten, igual, amildegi hori bai. Orain arte iritsita esan didazu urte pare bat diskue prestatzen urte pare bat, kolaborazioak egiten bideoklipen ideak, zure Frida Kahlon, limoi jantzi hori, Mexikon ze gustora bilko zinen zu. Limoi jantzi hori egiten, jolas guzti hori, da lortutakoak, galtzeko arrisku hori be, existitu da, reala izan da. Eta galdu dugu asko, Eta kontzertu asko aplazatu die, eta eskerrak, baina beste asko galdu die. Eta bai da hor komplikatua be bai, kontzertu asko dakiguz guk ez dausenak ero publiko eginda, ez? Proiektu danetan moduen. Eta horrek danak gertatu behar zienak, eta ez dienak gertatzen, baina konstantzia hori ja gelditzen dana, orduen urrengo urtean ziurrenik ezaituena deituko, zeia urte baten egon zara bertan. Eta hor, dirurik obviamente ez dugu jasoko. Eta orduen bihurtzen da dana lan nahiko ziklikoa, ze aurten atara dugunok, igez, jaz dakit ezan noiz, atara dugu zenok proiektuak, ez, atzeratuko bada, baina ezke urtengo die proiektu berriak. Nola konbibiduko da, ez, hori dana. Zozek leku utzi beharko du. Bai. Eta orduen gauza asko, nik konstientenaz galdu ditugula. Eta hori Holanda beste batzuk irabazi, baina asko galdu, eta batez be, nire manaierrak, Sergiok, bere lana, batez be nik uste dut dala igual kaltetuena, edo behintzat gehien galdu da bena zentzu hortan, ez, hainbeste borroka eta gero, leku honak lortzeko guri, ez? Eta bueno, baina, bai. Basabiltz, gauza askotan, esan duguna, irudi bat eratzen,
zeure profesio horretan, zeuk nahi duzun lekuetan estopak egiten, zeuk nahi duzunarekin jolasten. Bueno, aipatu duzu dalako, Invierno a la vista, bai, libre esate baterako, zeioko egin duzun bideoklipien bebai. Basabiltz, ahots hori emakume gaztientzat erreibindikatzen. Basabiltz, profesio honetan dabilen jendearen balioa erreibindikatzen bebai. Hori dana batuta, momentu baten, konfinamenduko lehenengoko egunetan, izara, babestu niri telefonoz, da esaten zu. Bueno, pentsatukot zeregi. Bai, nik uste hori zela gainera hausnarketa bat kostatu zana komunean jartzea. Nik uste dut askok sentidu gendula inkluso amorrua, zango dut, eta ulertu ezina momentu katartiko baten danontzako, eta sentidu gara bufoi. Eta ez dau txarto bufoia izetie, baina baldin bazara. Eta nik uste hor nastatu dugula artea eta entretenimendua, eta biak die balidoak, baina die bi gauza ezberdin. Eta entretenidu alzara arteakin, baina ez da bere helburu nagusia, Eta dau jendie dedikatzen dana entretenimendua egitera, dedikatzen dana edukiak sortzera, eta zuk artista moduen be edukia sortu aldozu, Baina helduzan momentu bat, zala ni aspertutan nau etxien, kantau. Eta ni pentsatzen naben, ostra, ni bedepre nau, Eta igual ez dut nahi kantau ez da nire buruantzako, zeholan pasau jatan, lehengo hastiek, inkluso igual hile, enaben kantau, inun, ez da dutxan, ez zukaldien ezer, enaben gitarrarik hartu, eneman musikarik entzun. Ibar dino hilena, hilenengo hilean. Amataute, nik bihar neban isiltasune. Eta exigentzia hori sentidu dudana eta sentidu duguna askok, eta indugu berba pila bat gurartien bebai, doan eta orain eman dekosun dana, Eta sentidu gara pixkat, ez dakit, jendea supermerkatura doien moduen eta aber zer nahi duten gaur, emon zuek izango bagien moduen gauzak. Eta espalu aukiko moduen bueltarik egiten dugunak, Eta igual ezin da horrela eta horrela egin. Ni entretenitzen az bebai gauzekin. Baina saiatzen az hori ikusten, eta nik uste hori izan dela gatazka handi bat konfinamenduan gurekin. Eta batez gogo eta hori egin, ezta? Gero momentu baten, bertsi hoiek, cover hoiek egiten hasten zara, bitu ni superfana nahi laurdan garenena. Da zuen zuten da, jod bitu zederra. Jolas hoiek horretarako balio dezakena, ezta? Azkanien zeu zure buruaz jolastu, konpartidu jolas hori bebai, danokaz. Bazara, alde horretatik eskuzabala, eta zare sozialaetatik, eta jarraitzen zu. Jarraitzaileek esaten dutena kontuan hartzen saiatzen zara bebai. Holan hasi zena apurtxu bet, gero momentu baten, bai, kontzertuak emon, edo galdere irantzun, edo eurekin hartu emon egon. Bai, baina bierne ban sendatu. Nik uste hor falta izan dela momentu bat danok elkar ulertzeana, Eta bai, emon da, pila bat, emon dalako, baina batzutan emon aldalako ez da emon behar, Eta ez dago esan nahi mundu guztiak emon behar da benik, eta mundu guztia ez da puntu bardinien, eta bakoitzak eta exigiduta sentitze hori nik uste dizen dela pixkat arazu edo. Egixe da, heldu zala puntu bat nire isiltasun horretan egon nintzenien nire gauzak egiten, nire bolara. Segiz esan, nik uste dut dela funambulismoa egiten osasun mentalean. Eta danok ibili gara pixka bat olan, eta hor kontzentratuta ez jausteko, Eta heldu zan egun bat, ja atzeratu zanien maiatzekoa berriro urrira, eta ja esan gendu nien, ai ama, ni pentsaune bala, ostras, igual hemen amaitzen da, nire karrera musikala, fin. Eta egon nintzen, egun guzti bat amataute, negarrez moduen, baina negarrez kanpora bez, baina goibel, eta esaten aben, ostras, eta hemen amaitua da, imaginatzen, zarringo neban bestela, eta ezin dut imaginau beste zer. Eta horrekin egun bat, horror, eta horri datzen eban, tiempo ausente. Zema jenderi, pasatuko zitzaik burutik hori, Zer gertatuko da gure karrerekin, horren beste inbertidu duguna, gero egun batetik bestera, zer gertatuko da nire lanarekin, zer gertatuko da nire dendarekin, auskalo, zema jenderi. Azkanin egunean goaztelako asko eta orduen horretarako tarti emon da. Eta orduen, ze pasaten da, erdi negarrez nau, da tiempo ausente. Egon dielako altxortxu batzuk, konfinamentuan zuri dagokionez,
Zedertu azten dan bebai, ez da? Antzoki baten nahi egon eta zeuen harimak musukatu nahi ditut. Ez da nahi emozionatu itzen nahi. Ostras, Sentitzen dudalako butakatik energia hori. Bai, eske benetan konturatu naz konfinamenduan bebai, publikoak zelako hartu emanadeko nirekin, ez? Eta egixe da, igual batzutan ez garela konstiente benetan zer eragin dekon, ona eta txarra, baina ona bebai. Eta nik aukialdot egun txar bat, aukineban bat, beste bat, berezik txarra eta argazki bat igoneban, eta bakarrik nire begiradagatik, zenbat komentario egon zan jendeanak galdetzen, ondo zauz, ez ala beste ezer, ondo zauz. Eta hainbeste jente ikusi naben keskatut eta batek esan zosten, zure musikak babestu izen gaitugu oin arte, laga oin guri zu babesten. Eta niretzako izen zen, hain politia benetan egune konpondu zuztiela. Eta ez ditu desagutzen, baina moten dau baietz. Maitasuna jaso nahi dut zuena kantatzen zu kantu horretan gainera. Zederra gainera, aterpe hori bilatu, onerako eta txarrerako, famaren inguruko gogoetak be eginda ditugu, eginda dituzu, eta egin behar. Hain gazte eta ezagun izan da, eta apurtxu bat zeure buru babestu behar zulako, bai. Hemen danan eritzize entzuten azte mazara, bizar arte, gauz. Orduen, hori ere, neurtu behar da, eta horretan be basabiltz, eta buruz eta zentzuz, neurtzen testu inguru dana, baina olako plof egoera baten, bitu, mesutxu batek, sama lagundu dezaken. Bai, eta benetan konturatzen zarelako, benetan genuinoa dala sentitzen darien azugatik. Benetan nahi dabiela zu ondo egotie, benetako sentimendua dela, ez? Eta orduen horrek niretzako asko esan nahi dau, benetan musikak zenbaterainoko egia askotu aldaben dana, ez? Eta nik behar dut ja odoltza batera igo eta jendea ikusi. Bideoklip oso polita egin diozu, kantuari. Irudizek egon dienak, sare sozialetako irudizek, etxien grabatuta irudizek bai. Jori bai izen zala, etxiean kasbara jarri, izan, okurri du, eta Julen Irigoraz nire lankidea idatzi notzen, lagunduko ban oso ingo dut, ez dela ez. Eta hor zuzentzen, egun bat, zuzendari lanetan, ez? Eta hemen bodegoia limoiekin, eta nire bikotea etxien, klaro, mueble danak mobidu, limoiek epin lan, eta ondo pasau gendun egiz esan. Eta bierne ban, nik bebai aplazamendu guzti horien artien, sentidu, gaur be, bizi garela. Eta gaurtik be sortu aldotela. Da, divertiten zarala. Bai, eta ez dotela itxaron, karo, nire bilurrezan, disko bat dekot ondino aurkeztu ez dana, zelan egingo dute zer berririk. Hori ez bada sartu, ez? Golpean sartuko banu bezala edo. Eta konturatu naz, ez aldala mantendu balimoiak frigorifikoan, ez? Eta nik bitartean beste zezer aldo dala egin gaurtik zain bizi baino. Konfinamentuaren beste oparietako bat, Victoria Eugenia Antzokiko teilatuan kontzertua? Bai. Horrek pelikulako momentuak izi eskuz, iriak utxik, ez dakiz zer inor bezkalien, Antzoki baten teilatuan kontzertua ze irudi ederrak, ze sentsazio, bertango izen. Bai, gainera izen zan guztiz konfinatuta gengo zan momentu bat. Eta gauzak pasatzen ziren oso bizkor. Kontzertu hori gu joakin gendun, ez dakit 3 egun aurretik. Orduen izen zan, garazi Iker, hauen biogu Victoria Eugeniako teilatuen. Bale, eta hori erropa lortu, eta auta beste, eta ensaiatu bakoitzak bere txien, klaro. Zure limoi arropak lortu. Nire limoi arropak lortu. Ze polite dan arropa hori, Bai. Eta klaro, esatu ostras, bakoitza bere txien sozer, ez que, klaro, ensaiatu barik bebai, bada bertigo bat, Eta igo aragora, eta egon Victoria Eugenian, ez que lehenengo da, sartu Victoria Eugenia eta ikusi utxik. Hori da. Eta esatu bale, reala da, gainera maskarillak, eskue garbitu, auta beste. Eta esatu bale, hau reala da, gero igo katxarro guztisek gora, eta esan, ostras, eta nik aukiko dut gaur privilegioa hemen jotzeko. Eta libre sentitzeko zentzu hortan, musikalki behintzet. Eta jende gutxi, baina behintzat batzuk balkoietan ikusteko. Eta izen zan niretzako nire historian momentu historiko bat. Zalantza barik eta gogoratuko zuen gauzetako bat. Gauze politxek aipatzen hasita, zure limoi trajiek eta zure kontzertuek teilatuetan, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin grabatutako marabillak zer?
Jo, gainera hori zen kasualidadi, Zegu grabatu gendu zen aurretik, eta auki gendu zen gordeta, basain, pentsatzeko noiz atara. Eta konfinatu ginen, dagoen ginen berbetan, eta egiz esan genuen momentu egokixe da. Pixkat, leio batzuk irekitzeko edo. Eta gozamen handixen, niretzako batez be, ordu baten estrenatzen zielako telebistan, eta sentitzie lagundanak eta familia dana hor ikusten ordu hortan, pixkat batera egongo baginen moduen edo. Emozionatu nintzen, ni ikusten entzuten, gero osondo eginda dagoen gauza bata, gainera horren beste musikari, orkestra sinfoniko bat, eta zemat betetzen zuen, zeuk, hain txiki, hain zeure lekuen, hain ondo abestuz, aurre zanoten, ze ondo abesten du, izarok, zelan lortuzun, ez dakiz zer dan, ja, heldutasun esati zure adinen pekatu eda, bai, zemat ikasizun hain denpora gitxin be bai, eta zelan defenditzen zuen dana, iruditu zitzaidan, edarra benetan. Egiz esan, ez da erreza norbere burue ikusti gauzak egiten, eta bada 3 bideo gustora ikusi nitunek. Lotza puntuarik eta zebe barik, zen normalien beti aukitzen dut bintzet, ez? Eta, goztatu neban, zen niretzako esperientzia superraro bat izan zen, eta pila bat persona jotzen instrumentuek, eta nik esaten naben, honek zelan entzuten die elkar. Nik kantatzen, ezin dut kasi entzun, ez dakindun dauen instrumentue, fuerte banoa, holako instrumentu ondixekin doien jentie zelan dabilez, eta kontatzen sostian, bakoitzak, dauzela kokatuta modu batera, bebai espazioan zelan bidaiatzen daben soinuak, egoteko kokatuta leku estrategiko baten, tempora joan alizateko. Eragina zuregan daukana kontrolatu alizateko. Ederra dalako, bai. Horren beste musikari ikusti hor, tabla gainien. Esan didazu, limoiak neberan izazkailuan dauz momentu honetan. Handauz. Bideoklipak lehen gainetik esan zutelako, baina zenba lan egin duzun, eta ze historia ederrak kontatzen dituzun, eta ze posizio nien jartzen zuzen neskak bai, zure landanotan. Ez que, bada gauza bat askotan galdetu izan doztiena, feminista zara, obviamente kantu baten esaten feminista naz, eta pixkat horretan pentsatzen esaten dut, ostras, ez que nik usteot, nik egiten dodana, feminista dala, ni neu, saiatzen azelako egunero, alik eta feminista hobie izeten. Torduen, batzutan ez da behar justo libre badala, baina batzutan ez da behar kantu bat esaten ez dakitzer gauza bat argi geratzeko, ez? Bada, bizitzeko modu bat, eta bizitzeko modu hori islatzen basoi ez be, hori saiatu bazara egiten beti, ez kantu baten, eta justo libre egin eban, ze hor harrapatu ninen amorro handi batek, eta esan eban, bai, ezke behar dut momentu honetan hau esan. Eta gozatu neban, bideoklipa grabatzen, beste emakumeen historietan da gorputzetan sartzen, eta ze pena sentitzea hainbeste garai ezberdinetan, ez? Hainbeste leku ezberdinetan, emakume iadanok kantatuko gendukela kantu berdin, ez? Eskerron hori, esan dugu, orain publikoari eskertzen egon zarana eta kantu bat egiten, eskerron hori, bakotxan biografietan begiratu, eta txien beba daukagun hori eskerrak emon, Amonabe kantu baten protagonista, disko, ez dakit zein dan izena, disko oso polita esaten batzuten, ez dakit zelan geratzen da, baina diskue oso politxe da, ez dako gehiagizko minik, ez dako gehiagizko sufrimientorik, ez dakit zelan esan, disko oso politxe, hain zu. Bai. Eta eskerron ekut, ez dut esango alaia bestalako, bai, ez dako minik politxe da, hori da berbi eganera. Bai, hori da berbi, bai, hortxe. Ze Julen Idigorasek esan sosten bebai diskoa entzu banien, eta dana entzu banien zabala da, reposteri bat, eta ez jako ezer sobratzen. Osa, exactamente egindako reposteri bat. Eta bada, ze nik pixkat, eta justo asmatu ban, ze Markel Idigoraz dela diseinatu dutena berekin diskoak, viniloak eta diskoan barruen, da reposteriko papela izango balitz moduen, izaro, pastela biltzeko, ez? Eta orduen zelan dan, bakoitzak bere buruan bezentzazio antzekoak jasotzen da. Limoizko tarta horretan, vinil hori horietan, objektua zainduta. Bai, gainera... Argazkitxuek. Bai.
argazkitxuek, Maitasun kartak. maitasun kartak, astuta ukitutela. Ez, bai, jo, benetan asko gozatu duten bidea da, eta nik uste dut gero igertzen dela bai, ez, zenbat, ni mota denbora jarri alizen dozun gauza baten, eta ni viniloakin hori magiten binduten hau. Kriston lana indugu markelek eta bisok itzela, eta guk dakigo zenbat ordu sartu dugu zen, eta oin ikusten dozu vinilo hori, eta pixkat trofeo bat da, ez dakit trofeo deituz, ez da kompetitibidade batetik datorren zeo zer, baina... Bai, sari bat, garaikur bat zeuretzat. Bai, eta antxe dekotetxien infinite eta araitxi begire. Bueno, orkesteko gogoz egongo zara, esan duzuna, noski gauzak eta denporak aurrera egin ala, bestelako gauza batzuk sortu eta bestelako plan batzuk etorriko ziren, baina zer egin orain daukadanarekin. Orduen, orain daukadana barria danez, itxaron, eta sortzeko eta egiteko ondien geuzek itxaron apurtxuet hori aurkeztu behar dudalako ganoraz esaten gabiltzena, baina, Madrilen okerrezpan haue kontzertu batzuk, aurreko kantuekin eta apurtxuet Greatest Hits antzeko bat, limoiak aurkeztu egin behar direlako, limoizko tarta ondo aurkeztu behar dalako. Bai, eta niretzako bada momentu bat, nire gustatzen jata kontzertuetan izetien nahiko alba da, lehiala momentu hortan sentitzen dodanari, ez? Eta momentu hontan, emon aldogun espektakuloa, ez da nik limoiak aurkesteko nahi neban espektakuloa, hori eginda dau. Hori bepentsatzea askotan, ez? Emoten dau, zelan kontzerturik ez dozun egin, ez dala lanik egon, ez? Behintzat hori aurreztu dozula, baina ez da egia. Da, pelikula bat izango balitz moduen, pelikula eginda dau, baina ez dugu playrik emon, baina eginda dau. Torduen hori baina jot gorde, pelikula hori badagoelako ja eginda. Torduen hori ni sentitzen azpizkat, habitando el tiempo ausente, eta nahi dut udaran egingo dugu zen kontzertu hauetan, pixkat ezberdina izatea Greatest Hits, igual cover batzuk, zebai da gauza bat berrartu dudana konfinamenduan, eta nire konfinamendua atera, ez da, zuzenekoetan, gero limoietara heltzeko, eta berzen moduz bien. Zeskatu dentzazu, oneri danari? Epe labur baten esango. Epe labur baten. Bueno, oneri danari eskatu dut geratzeko. Aber, desagertzen da, ni konstientenaz, pentsau behar dela bai gizarte mailan, ez, norbera bere etxin dauela, baina nik suerte aukidu dela, ez dela bereziki sufridu, ez? Jende asko gaixorik, jende asko maite daben jendie galdu dau, baldintza desastroso batzutan, ez? Eta horrek danak, bueltauko die baita ere gure gauzak ikustera, eta ez die bueltauko berdin. Eta nik uste hori bekontutan hartu behar dela. Eta eskatuko diogu epe luzera, ez bizitzari, limoi garratzati ez, Gozatasuna purbet eskatuko diogu, baina ez eskatuko diogu bizitza profesionalari. Izaro, zer lortu nahiko zenuke honekin guztiarekin lan honegaz danagaz? Nik nahiko nuke lortu egonkortasuna. Eta nahiko nuke lortu, paziente izetie musika nirekin, eta ni musikakin, eta urte luzez, aber sartzen garen elkarrekin. Hori nahiko nuke. Zederra. Leiala izaten zeure buruari esan diazun moduen. Eta hori ustez bazara, transmititzen dana badalako. Hori. Izar Andres, berez programioa amaitxu ize. Zer esaran, zurekin berba egitea? Zurekin. Ze placer zuaz berba egitea. Eskerrik asko, gure berben lapikoro horbiltzearen.